Egunon ikus entzule guztioi, hementxe ari gara Euskal Herria irratian O plazatik saio berezi hau egiten, San Fermintza berezia, Xaloa telebistako lagunekin batera. Lehenbiziko eguna gaur O plaza honetan hementxe izanen gara egunero gaur hasi eta uztailaren 13 arte, 12 ordubietara zuzenean herri San Fermintzako lagunei esker haiek prestatu digutelako. Etxe politau eszenatoki zoragarri hau. Pello Arginarena, egunon, zer moduz? Bai, eta guardasolak eta guzti ditugu, eta itzalean egoteko, lasai. Pospozik gaudemen. Eta nola entzuten diren hor fondoan ezkilak, ez da? San Lorenzo Elizako ezkilak zergatik gaur prozesioa dagoelako, eta kostatu zaigunez, ona iristea hortxe hainbat Pamplona uta ikusi ditugulako honako bidean eta egia alda, Pello, kasi santuaren figurak harrapatu egin zaituela. Bai, Santo Moreniko bat ikusi dut hor, eta joteroak eta bestelako Iruña bat, ez da? Atzo gauean oso bestelako Iruña bat ikusi genuen, baino horrelako argazkiak ematen ditu San Ferminak, ez da? Bai, ze aldatua ikusten dudan plaza hau, atzo iluntzean hemen trikitin taldea ikusi nuen, eta jende guztia dantzan eta gustora, orain despejatuago dago bestelako giro lasai hau eta, baino hortxe hemen zoragarri gerizpe honetan gainera gogoratu, hemen amaiketakoak eta otorduak eta denetikan emate dutela, begira zenbat ogi barra duten hor prest, hain zuzen ere gaurko otorduetarako. Esan dezagun hau espazio nahiko lasaia dela goizetan egoteko, eta aurrak eta umeak ere etortzen dira, jokuak antolatzen dituzte haientzat, jolasean aritzeko, eta hementxetik ariko gara, 13 arte, San Fermin guztietan zehar, telebista saioa, bai, Xaloa telebistaren bitartez, eta Euskal Herria irratiaren uinen bitartez, irrati saioa egiteko hainbat lagun izanen ditugu, baita gaur ere, eta hainbat espazio ezberdinetara begira ere jarriko gara, ez da? Horixe, mugituko gara toki guztietan, festa dagoen tokian, antxe Euskal Herria irratia. Pello, zure unetxoa, zure momentikoa beraz, zein izan da, hori prozesioarekin ez ustean topo egin duzunean, edo? Bueno, atzo ohartu nintzen kuadrilan erdiak falta zirela. Eta zergatik, askok esaten zuten, edo San Ferminak, edo oporrak, eta aukera hori egin behar izan zuten, ez da? Badakizue, ez dira garai onak prekarietatean nagusi da, eta horrek ere San Ferminetan baduka bere isla. Eta zenbait lagun Kadizen, beste batzuk, Galizian. Baina lasai, konpensatzeko Kadizeko eta Galiziako batzuk etorri dira. Bai, hori da. Betetzeko. ¿Dónde están las peñas? Esaten ziguten orain bertan, ez da? Bai, galdetzen zuen orain gaztetxo batek, peñak enondo buden, toki guztietan, beti bezala eta prozesio eta guzti. Eta hemen, gitar hauetan, ekitaldi haunitz ikusten ditugu, gaurko egun honetarako, esate baterako, gaur, noski, San Fermin egunean, zaldi azindaren feria dugu. Hemen Iruñean batzutan ematen du, ezakit, zokoratua gelditzen dela, ez da, ekitaldi hau, baina oso garrantzitsua da, hain zuzen ere, festaren jatorrietako bat, eta horretaz mintzatuko gara berehala gure gonbidatu batzuekin. Baina hortxe, ari dira, beraz, Agustindarren industrialdean, zaldi, behor eta moxal guztiekin. Beste kontu bat, azpimarratzeko modukoan oskin, San Ferminen prozesioa, goiz osoan zehar. Eta ze gehiago aipatuko genuke gaur arratsaldean, 7etan aurrentzako emanaldi bat, izanen dela Sarasate pasealekuan, euskaraz Txirinbolo, Gari Montxo eta Jose Lontxo konpainiarekin 8:00 aurrera. Gazte eremuan foruen plazan musika, DJ-a, karaokea eta beste zenbait jarduera. Gaur inaugurazioa izanen da, eta horretarako Bollywood eta Holy Festa antolatu dute 12 eta 17 urteko gaztetxoentzako. Eta hori 8:00 aurrera izanen da. Kontzertu gehiago, konpainia plazan Alberto Arteta eta Laurok izanen dira, musika goxoarekin. Zu artifizialetan gaur bigarren bilduma ikusteko aukera izanen dugu. Suetxea Frantziatik etorriko da, gaur Pandora Piroteknie izenekoa.
Eta kontu gehiago, Foruen plazan, baina ja gauean, 11:00 aurrera, Iseo eta Dodo Sound with the Muscle Hunters. Badagoela, hainbat aukera, Reyes, batera edo bestera egiteko Sanferminetan. Egunero, espazio ezberdinak bizitatuko ditugu, esate baterako, oinez txokoa hementxe biztabellan dagoena, Ikako Arturo Kampion Euskaltegiak ere, zaldiko maldikon zabaldu du bere espazio berezia, Black Fermin, Katakrakeko lagunek sortu duten beste jai eredu bat, Txirikorda, Antoniutin dauden lagunak, diversitatearen aldeko lagunak, Riko Tabernaren inguruan, etxera denak, espazioa, horiek guztiak bizitatuko ditugu, eta noski, ona etortzerakoan esan dugu prozesioa bai, baina bestelakoak ere, erraldoiak eta kilikiak ere ikusi ditugu, gaur autobus geltokitik irten dira, kale nagusian izango dira, prozesioaren inguruan, aurretik, beti bezala, eta nebauzu gaurko saia hori hasiera emanen diogu. Horixe, eta haitzu, hemen ari gara egitarauak eta egitarauetan aurkitzen ditugun ekitaldiak aipatzen, oinez txokoan zer esate baterako, gaur eguerdian Legazpiko erroldaia, eta gero ja txalde partean Kiki Palazoa, gauargi, nerabe, eta gauean Oian Bega gaueko ordu batetik aurrera. Eta herri Sanfermintzak antolatuta bakizue, bigune nagusi, iaz bezala, alde batetik Errekoleten plaza, Baratxurien plaza, eta hemen plaza honetan eta kontzertuak eta gauza pila esate baterako, hemen plaza honetan, arratsaldean Odei Magoa arituko da 5:00 aurrera, eta gero, 9:00 talka bertsio akustikoak. Eta hor, Errekoleten plazan, iruindarrok elektrotxaranga arituko da 4:00 aurrera, eta erne Olimpiaden aurkezpena eginen baitute gaur hor jokoak, eta denbora pasak alternatiba moduan zezenketei. Eta kontu gehiago, gero Nabarreriatik kalejira bat izanen da Antitaurinoa, 7:00 aurrera, eta kontzertu nagusia 11:00 Gorpuz Kings, Las Tipex Flitter eta Inigo Buitraker. Oso ongi, eta gaurko saioari hasiera eman barko diogu, entzierroari buruz, egunero saioaren hasieran solastuko gara, entzierro zaleekin, entzierro korrikalariekin, eta haien bila joko dugu segidan, goizeko ordu honetan, beraz, irrintzidorretik indikatibo bat, eta bagoa ziztu bizian, gure entzierro korrikalarien bila. Aurrera! Plazatik zuzenean jarraitzen dugu, eta lehenik eta behin Sanfermintza saioan, egunero, esan dugun bezalaxe, entzierroaz solastuko gara, eta entzierro zaleak eta entzierro korrikalariak gurera ekarriko ditugu. Gaur Beñat, Santa Maria, gure artean, egunon eta ongi etorri Beñat. Eta bestalde batetik, Pello Larrion, egunon eta ongi etorri zuri ere. Egunon, Pello. Oso gerez banago, estafeta aldean egiten duzue zuek korrika. Bai. Aspalditik oso gazteak baitzarete, ezta? Zenbat urtegin hasi zineten, duela urte bi, duela urte bat... Estafetan joan den urtean. Joan den urtean hasi zineten. Nire estafetan joan den urtean. Eta ez dakit, nik ez dut korrika sekulea egin, baino ez da zonalderik arriskutsuena ezagian zezenengatik, esate dute Santo Domingo dela... arriskutsuena, ez da, korrika gehien hortxe egiten dutelako zezenek, baino jendearengatik, jende pilarengatik estafeta esaten dute arriskutsuena izan daitekela. Estafetan dago jende asko eta gainera bada oso leku gutxi dago korrika egiteko, ez da oso zabala, eta orduan jendea hor estutzen da bastante, eta orduan oso estua geratzen dago. Zuek zuriz eta gorriz, garbi eta ederki jantzita etorri zarete, estafeta aldean iruditzen zait kolori fosforito asko ikusten direla, ezta? Bai, normalean estafeta aldean joaten dira beste lekuetako jende asko, eta
fosforito kamisetekin eta ez dakit, kanpoko jendea normalean da joaten dena. Nik uste egiten dutela pixkat ikusteko gehiago eta ni zait asko ongi iruditzen hori, ikusteko, beraiek ikusteko edo. Baina ez hori bakarrik, badute besteek ikusteko nahi hori, baina horretaz gain uste dute kalearen metro kuadro hori haiena dela, ezta? Hori ere gertatzen baita. Batzuk bai. Zuek non egiten duzue korrika? Merkaderezen bihurgune horretatik aurrerago? Justo hasten gara biak leku berdinean. Javier kalean doan, reta denda bat dago hor. Hortxe, beraz, txupinazoa entzuten duzue, goizeko 8 zuzenean, eta hortxe lasai... 2 minutu itxoiten ditugu eta... 2 minutu itxoiten dituzue? Minutu eta terdi edo lako zerbait. Bueno, gaur gogoratu dezagun, gaurko entzierroari erreparatuko diogu segidan. Entzierro azkarra egin dute Puerto San Lorenzo ganadutegiko zezenek. Puerto San Lorenzo ganadutegia berria da San Ferminetan ez dugu askotan entzun. Lehengo urtean etorri ziren lehenengo aldia, uste dut. Beraz, ezagutzen zenituzten aurretik ere. Joan den urtean. Ez dakit, ezaugarri nagusiena zein izan daiteke zezen hauena? Haundiak eta pisutsuak direla. Bueno, orduan Miura familiakoak gutxi gora bera izan daiteke. Bueno, pixka bat bai, baina hainbeste ez nik uste baina. Bueno, eta gaurko zezenketa arratsaldean etorri aurretik, bueno, esanen dugu, 2 minutu eta 36 segunduko entzierroa izan dela gaurkoa, nahiko bixia izan daiteke, ezta? 2 minutu inguru, 2 minutu eta piko. Niri ez zait iruditu oso azkarra, zen beste egun batzutan, bai iruditzen zait, azkarrago joaten dira. Gaur iruditu zait, joan direla bastante mantxo. Bueno, saldoa sakabanatuta ikusi dugu, ezta? Hasieran hautsi egin da, zenbait zezenek aurre hartu dute, sarritan gertatzen da hori entzierroan, eta horiek iritsiko ziren lehenengo, pesatzen dut, beste karriketara, ezta? Eta zuek lehenengo zezen horiek hartu dituzue, atzekoak? Ez, gu sartu gara kale erdian, eta ikusi ditugu mansoak etortzen zirela, eta azkenean alde batera joan gara biok, eta gero etortzen ziren beste 2 zezen, eta gero 2 zezen bakarrik. Eta Beñatek eta nik hartu dugu azkeneko zezena. Beñat, Xavier karrikan hasi zaretela korrika, azten zaretela korrika esan duzu, noraino iristen zarete? Telefonikaraino gutxi gora bera, edo plazara ere? Gaur kontzientzia da, justo hartu dugu, zezena, azkeneko zezena biak elkarrekin iaia, eta bukatu dugu, hasi eta bukatu egin dugu leku berdinean biak. Gero ere gertatu da, euri pixka bat ere egin duela goizeko 7. Horrek arrisku gehiago jartzen dio entzierroari? Beno, arrisku bai, baina adibidez antideslizantea pixka bat kentzen du, ez? Honek eta azkenean korrikalarien dako hau nahiago dugu, horrela zezenak ez doaz denak bilduta. Bai, baina horrek ere irriste egiteko arrisku gehiago dauka korrikalarientzat, ezta? Bueno, nik ez dut notatu... Kalea garbitzeko makina agurtuko dugu, ezta? Hau oso tipikoa da, San Ferminetan, hau bai arriskua dutela gure mikrofonoentzat, pasatu da arriskua. Bueno, zertaz ari ginen, entzierroaz ari ginen, euria egin duela eta horrekin irriste egitea nahiko erresa izaten dela. Ez duzu irriste egin zuek? Ez dugu irriste egin. Ni iaia erori naiz, baina ez da izan irristatu naizelako. Baina jendeak gehiago irristatzen da, hori ere nabaritzen duzuezuek, ez dakit argazkiak ikusi ditugu, eta jende pilaketak, eta lurrean botata... Hori bai egon direla. Zezenak ere erori dira gaurkoan? Bueno, erori ez dakit egin dira, baina... Erori da bi Santo Domingo kalean. Eta gero estafetan sartzean, bat erori da ere. Zergatik egiten duzue korrika estafetan? Bestelako karrikak ere probatu dituzue eta ez zaizue gustatu esperientzia hori? Nik egin dut 2 aldiz korrika Santo Domingo, baina eske gustatzen zait estafeta, ez da iruditzen zait kale polita dela eta gainera hor zezena joaten dira pixkat mantxoago eta lituzu hartu beto. Ni berdin, lehenengo urtea 3 entzierro korrikatu nituen Santo Domingon eta azkenean estafetara pasatu ginen, zezenak askoz mantxoago doazelako eta askoz ere... Metro gehiago egin berarekin.
Pello, Beñat, elkarrekin egiten duzu korrika beti? Beti? Ba, koinzidentzia izan dugu, baina askotan hasi eta buka egiten dugu leku berdina. Egunero korritzen duzue? Lastar egiten duzue egunero, San Ferminetan? Bai, bueno, egunero edo egun Lehengo bat urtean, ez, baina urte honetan uste dut bai. Baina horrek eskatuko dizue, ordu txikietan ez ibiltzea tabernaz taberna? Bueno, eske gu zezenketara joaten gara peinekin, eta gero ateratzean peinarekin joaten gara, eta azkenean ordu batetan edo ordu bietan jaisten gara txanterara edo. Ni etxera joaten naiz, hori, ordu txikietan bai, 12 ordu bat kalera. Bueno, oraindik ere gazteak zaretela, udan zehar ibiltzen zarete herri-zerri, Nafarroan, entzierroak izaten dira, esate batarako tuteran, zezenak nagusi, eta beste herri zenbaitetan, Lizarran, Tafallan, Alfaron, leku askotan ibiltzen gara. Bueno, hor korrika egiteko espazio gehiago izanen da, pensatzen dut. Erresagoa da. Bai, eta askoz erresagoa. Erresagoa, baina asfaltoa nagusi. Bai. Asfaltoaren gainean korrika egitea, hori gustokoa duzue? Edo nahiago dituzue Iruñeko karrikak? Nahiago ditugu Iruñeko karrikak. Bai. Arlausak, horiek maite dituzue. Politagoa da. Eta Nafarroatik kanpo ere korrika egiten duzue. Salamankan, Ciudad Rodrigo ibili zarete, eta Madrilen baita ere. Bai, hori xo. Bitan egon gara. Aurten egon ginen Ciudad Rodrigo, eta joan den urtean egon ginen Madrilen. Eta joan gara Kuiarrera, abuztuan. Eta nolako esperientziak dira horiek? Entzierroa beste modu batera bizi dute, jende gutxiago ibiltzen da, ez dakit, espazio gehiago egonen dela ere? Ezberdina da, beste entzierroa batzuk ikusteko eta lagunekin bostegun pasat. Baina bidaia oso ondo dago, azkenean opor batzuk dira guretzat. Oporrak horrela hartzen dituzu zuek. Gutxi gora, bera. Bueno, zenbat urtez ikusten duzu zuen burua San Ferminetan korrika? Etxean esango zizueten gurasoek, 4-5 urtez eta gero bestelako kontuekin ibili. Ni egia esan gorputza ikusten dian arte, aduan gehiena, nire korrika. Ni berdin. Oso ongi, Beña Santa Maria eta Pello Larrion berriz ere nahi zaituztegu gurekin, hementxe, entzierroaren kontakizuna eginez. Mi esker, bihar nongo ez ezenak datoz, badakizu. Jose Eskolar. Nongoak? Jose Eskolar. Eta? Hauek dira. Zer nolako entzierroa espero duzue? Nik uste komplikatu izango dela entzierroa. Bai. Eta gainera, igandea da. Igandea eta gainera zezeno, normalean harapatzen dute jende bastante eta... Oso ongi, mi esker gurekin izateagatik, nahi duzuen arte eta poliki-poliki, ibili poliki-poliki, baino ziztu bizian ere, entzierroan. Aio eta ongi izan, eta bestelako mezuak publizitatea orain irrintzi dorretik. Plaza zoragarri honetan, eta gure gonbidatuekin aurrera jarraitu baino lehen, badugu hemen enkargu bat, bada plaza honetan laster ezkonduko den neska bat, Aintzane Rojo. Edo Rojas, ez dakit, hor dago, eta gonbidatu nahi dugu zerbait esatera. Hortxe, Aintzane, etorri, galdera bat dugu zuretzat. Haupa, Aintzane, laster ezkonduko zaigu. Etorri. Aintzane, zer moduz? Ondo. Noiz ezkonduko zara? Urriak 6. Noren kontra, barkatu norekin? Jon Anderrekin. Eta gure galdera da, ongi pentsatu alduzu? Uste du baietz. Ez duzu atzera ginen, ez da? Momentuz ez. Aizue, zorionak, oso ongi pasa, gozatu orain hemen lagurek antolatu dizuten festa honetaz. Zertazoaz, behi ezkon gai edo zer zara? Horrelako zerbait. Oso ongi kuadrilla, eskerrik asko, zorionak eta oso ongi pasa. Zuei, eskerrik asko. Aupa Aintzane! Eta aurrera segituko dugu, Martin Juanena eta Mikel Asarte. Egun on bioi. Bai, berdin. Egun on bai. Urtero elkartzen gara hemen, goxo, txokonetan, San Ferminetan. Eta posten gara, eskertu nahi dizuegu, noski zuen bizita. Bueno, Mikel, zu goiztiarra eta gaur non ibili zara goizean goizetik? Bueno, 8 joan naiz feria ikustea. Da, giro politxe zeon eta jende asko.
bai, azinda batzuk sartzen, aizen ordun, eta, bueno, jendea bazen, jende heldue, gaztexegoa, valentziano batzuk bai, denetatik pixko bat. Hoixe, eta hemengo Iruñeko feria honetan, zaldiak, moxalak, Bai. behorrak, Bai, bat gehiena monturazko behorra eta zaldie, geho poni asko eta astoak bai. Mando batzuk bai, eta hola haragiteako de bazen zaldi eta behor batzuk, baina gutxigo, monturazkoa gehiena. bai, eta jenderik bat zeuen, hola ikusten edo, Bai, ezakite goitxamar erosten edo. izan duna ez ni, eta jendea ikusten batez. Bai, tratoik eta hola etzen ez da asko ikusi, baina jendea bestela ikusten, da bai, goiz izeteko jende franko bat zen, eta bueno, hor eroski inguru hortan egin da, azkeneko urtetan bezala, eta hue dena azindaz beteta zeon, bastante jende bat zen da azindare bai. Asko aldatzen ari da, azinda feria hemen Iruñeko San Ferminetan? Bueno, aspalditxoan aldatu hau lehen aragitako, bueno, nik esan ez dut ezautu, Martin. Bueno, nik Valentzianoen bisita izaten zen, hori oso, aste balen hau etortzen zien, da, kiston saia, Nahi ez daran hotelen da hoten zien, batzuek eta beste batzuk Balaibarko hostalean ere bai, eta haiek erosketa asko ikin zituzten, urduan garai hartan oa indikan, Valentzin lurreak eta behar izaten dituzten animalionak, hemen dik, arala izaten zen bai, eta oan berriz dana aldatu da hori, dana aragitea osaltzen da. Bai, eta bueno, gainera, esan beharra dago, azkenek urte honetan prezio oso onak egiten dituztela, eta alderdi hortatik pozik daude, hazin da klase horrekin jokatzen dien guztia, bai. Oso pozik, bai. Dena den, hemen tratua egiten da egun honetan, edo ja tratua aldez aurretikean egina dago eta urtengoa da gehien baina animaliak hartzeko, edo? Aurretik egina duten dira, bai, gehiena, bai. Hona etortzen dena, nik aitortuko dut behin bagarrik izan du naizela, Da, alako desezioa amanon, alako frakasoa amanon, antze hona ezin da kaiskarra, nigan etxe ondoan ikusi ederra, eta hor da, esan on, bueno, hemen honea, deustako baliostuenak edo, nola batxe, txarra saltzen zaila, hemen dala, ono baino. Kantan bezala, ez da, San Ferminetako ferietan kantaben bezala, ez? Bi hor kaskarra eta saldu ziotela. Saiatzen dia azkaz, saltzeko, eta aurten ingo zien, bi etorriko da, egunkarietan da baino, aurten ingo da salmentak. Bai, toke, tira daukenean dana saltzen da, txarra eta ona eta dana. Ona zeuraski saldue ongo da, eta, bueno, haber, ze pasatuen, hola trato handa etzen asko ikusten gaur goizean. Lehen olako bilete mordoak eta ikusten zien, ez da? Bai, horreta kartera ikusi. diruz beteta. Hori da, oraia, gutxi. Blusak izaten zien orduan garai bartean. Da, erne biliartzen zan, diru askoten zanan, baina, ojo, Ni ikusi jut blusak, eakita kartera guzia dana bolatu handik eramanik eta asko olakoak. Oain dena eginen da internet bidezko transferentzikin eta olakoekin, oraia diru mordorik eta lakorik ez da ikusiko. Agur berezi bat garbiketako langilei, hortxe ari dira, lasai, garbitu. Eskerrik asko gure txokoa garbitzeagatik. Aizue, eta, bueno, egun hauetan ezinbestekoak diren beste osagarri batzuk bat ditugu San Ferminetan, esate baterako, bueno, herri kirolak. Bai, bihar hasiko uztailek 8 herri kirol jaialdik Foruen plazan, egunero izango dea 14 bitartean, eguerdiko 12an, eta, bueno, ordenetatik pixkoat, bihar binakako aizkolarien txapelketa, astelenean trontzalarien txapelketa gizonezkotan, emakumezkotan, geho, da bueno, San Fermineko egitarra hontan, jokatuko de Nafarroko txapelketa asko ingude altxatzen, gurdi altxatzen, txingetan, 3. mailako txapelketak baita, eta bueno, ikusgarri asko izango da. Eta publikoa, ze izaten da, kanpotarrak, etxekoak, denetik pixkat, ez da? Nik uste denetatik pixkoat. Biharkoa izaten da, eunik haundina, igandea, eta hor jende asko etortzen da, herritatik eta bertakoare bai, da kanpotarrare asko izaten da, bai. Hau, kanpotarrantzako berria izaten da, eta gehienak gustua ikusten due. Bihar aizkolariak, ni aizkolari zalean aiz amoratua da bizkat, aipatuko dut. Alago desoreka bizkea badauka biharko probak oso favorito guzti jute izango diela barrekondo eta saralegi. Gero Iker Bizentek izango du Etxeberria eta Larretxea izango du Kañamarez. Eta gaurkunean, honetan, 3 bikote horiek guzita oso nabarmen guzti jute favorito aurten saralegi eta rekondo. Aurten miletxo mindegia itzekoa zan, baina hora postua jokatu ondoren, harako gerritako arazo batzuekin,
hernia diskal hon bat edo balemoto daukan, eta ez du etortzek izan du. Ilusio handia zaukan, baina ez du etortzek izan du. Orduan Etxeberria eta Kañamares daue sartu dira, eta, bueno, gazte jendeak uste realizente polita da, eta, bueno, Donato Larretxea horrengo da, berroi jairuai urterekin, berak ere erakusi inen, oandikan, ez tala itzaltzen bere figura handi hori, eta oso polita eta oso guzteko harra izango da. Eta gero beste unetan, beste gozo polita hoten da, Mikel, ematen dia aukera, kanpotek etortzen direnei txingetan da, harrika sortzen da, proa iteko, neska, bizkorra eski ikusi izan doikute, Andaluzik eta Valentzitik eta Barcelonatik eta behin urteaten irabazizun txinkakin neska batek. Guadalajaratik eta kanpotik jende asko etortzen da. Gustatzen zaie parte hartzea, gue kiroletan. Hoxe, ez da gauza bera, hola behira egotea, edo zuri emate baizute aukerarik, ez da, probatzeko? Hori da, politia da hori, atzarita arromati igual behar bada, eta denetatik. Hoi da, haizue, eta pilota? Konta eguzue, ze planak ditugu hemen frontoietan, egun hauetako? Pelota oantxiongo da, pilean gauza, aurten aurreatu indute, amaiketara, atxaldene jaialdia dago, daue dana gero garbitu eta bilduta, baizun, pixatxugun utzin behar, da, orduan amaiketan gari dute, oso goiz, binakakoa jogatu izango da, eta orain buruzkoa, obaigarren urtea, izango du jokatzen dana txapelketa, lehen Nafarroko txapelketa izan zen, pelota ugari zegolako Nafarron, gero behera intzuan horrenek eta orduan ja sartu ira denetatik, Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak, da adibidez oain bi urte Bizkaitarrak, limixiko aldiz, irabazten zuen Nafarra etzana, Urrutiko txeak. Eta bueno, pues aurten favorito pixkat altuna atera da, baina behingotxeak ez du, amore belaguan emango, behingotxea pelotari, bikaina da, haundia da, eta zaildua dago, eta bero handia ikenduan hortan gaurten ez da inbesteko beroka, baina garrek aguantatzen du ikaragarri bai. Eta, bueno, oso guzteko ederra izango da. Bai, aurten temperatura eta gualdia ona, momentuz ez zoragarri, ezin gakejatu? Ekaitzek maiz botatzen jo eta temperatura nahiko egokie. Bai, baina ekaitzak ongi daude, garre bitzeko bixueten kaleak eta biskatzeko ere bai, ez? Aurten ona, oingoz behintzat, gero ja beroa etorriko dira, datorren astean esaten ari dira, eta, bueno, jaialdia eunero dago labriten. Eta egunero beteta, ez? Mukuru beteta. Eta torneo harra prestatu dute, sei bikote harrak, favoritoak aspekoa dira, aspekoak hor altuna martei jairibarria zabaleta eta gero Ezkurdia rezusta, txapeldun atea zienak oso bikote honak indituzte. Besteak ere, saiatuko dira, Arteaga Albixu, Olaizola Imaz, eta gero behingotxea Larunbekin. Urrutiko txea jogatzeko azan, baina behingotxea ez daula, behingotxea jogatuko du, urrutiko txea gaixo hemen dago. Alezan dute, eta izango da, ikustekoa, eta bueno, hoi bakarrik, remontea ere badago, neskatxan txapelketa ere badago, asko daude, afizionatu mailan ere bai, palaze bai, eta giro aparta egongo da pelotari dagokionean, aurtengo zafarbinetan. Eta jendeak erantzun hona ematen du, ez? Hola, publiko ugari eta izaten dia beti, eta... Lepo baino betea goten da, 80 bat euro, sarrera, kantxa, izango da garestiena, eta 1200 sarrera den izango da betea, egunero betea izango da. Eta kanpoko jendeari ikaragarri etortzen da, hola, tiatzen du. Besta kanpokoa barrua sartzen baita. Iñaki Elorza, gure laguna Euskadi Batikoak esaten du. Holako iztala, holako ferik eta holako torneok eta holako pestik, elikela, baino ikusi, kanpoko giroa barrua sartuta. San Ferminetako giroa toki guztietara iristen da. Hoixe, zuek ze plan duzue, hemen Iruñan ibili, edo ze zitak dituzue? Egunero hor Forum plazan ibiliko naiz. Zu hortxe? Hortxe, ne guztokoa. Mikroarekin? Bai, 3 esatari eta beste 2 motozerrakin. Batean torneoa, txapelketa eta bestean erakustaldie. Hola, figuraketa. Ni gaur bueltatu ingo naiz, azkaatea joteko asemonago. Azkaaten festa bai dira. Anaraizko herri dotore batean. Bere ala herrikirola badaude atxalden, Mikel. Bizkea gainera esperimentua Aitor Mendiluz eta Iker Zubeldia bertsolariekin, da alago saltxa bat, esan zian agurtzan altuna prestatu zutela aurtengo, da bueno, saltxa zaleak eagu, da ekusi, da jaingo deu, ze prestatu duten, gaur atxalden azkatea, ongonez bai. Osongi. Primeran, izue bikote Martin Juanena, Mikel Lasarte benetan, egoteagatik gurekin plaza honetan, eta oso ongi pasa dezazuela. Mil esker! Eskerik asko, agur, bai. Eta orain gure lankidei, indikatibo bat eskatuko diegu. San Fermintza, uztailaren 7tik 14 eguerdiko. Denak, eta gero eta jende gehiago ikusten dugu, plazan, hemen goxo gerizpean, gainera toldo muko bate prestatu dute, hemen eguzkitik babesteko, eta oso gustora gaude hemen plaza honetan, horra intzane, ikusten dugu eta bere lagunak, haupa intzane, ezkon berria, edo ezkon gai, haupa intzane, ezkon gaia. Oso ongi.
Eta hemen herri Sanfermintzak antolatutako gunetako batean gaude zoragarri eta horregatik eskerrak eman nahi dizkigu noski antolatzailei. Eta herri Sanfermintzari buruz, hain zuzen ere, hitz egiteko hemen Irati Majuelo dugu gurekin. Egunon, Irati? Egunon. Eta, denon izenean, mil esker, azteko. Hemen zuei etortzagatik. Egiten diguzuen txoko honetatik. Ja da, bigarren urtean, hemen O plaza honetan eta Errekoletaen plazan, ez da? Zentratzen dena zuen aktibitate gehiena? Bai, aurten Errekoletasen eta hemen O plazan egongo gara. San Fermin guztietan, 14 arte, egitarau bikain batekin. Herri San Ferminak zer dira? Ze ezaugarri bereziak edo nola definituko zenuke zuek egiten duzuena? Nik uste bereziki direla auzolanean egindako jaiak, ez? 100 txanda bete behar izaten dira urtero, baina horrez gain urte osoan zehar egiten den voluntariozko lan horren fruitu dira jai hauek, eta horregatik esaten dut dira auzolan eginak, azkenean Iruñako jende asko eta askoren artean egindako jaiak dira. Eta herrikoiak izate hortan edo auzolanean egite hortan saiatzen gara erabean izatea jai parte hartzaileak, jai euskaldunak, eta jai feministak ere, jai ekologistak, kulturalak, antikapitalistak, anitzak, oroarrez, pixkat, garrantzitsuak diren baloreak uste ditugunak, saiatzen gara txertatzen ere jai giro honetan. Horixe. Eta hemen egiten duzuen eskaintza zabala da, alde batetik otorduak eta edariak hemen dauden barretan, ez da? Eta gero bestetikan musika eta kultura. Baina horretaz gain bestelakoak ere bai, olimpiadak esate baterako, gazte olimpiadak gaur hasiko direnak, hori zer da? Bada modu bat, San Ferminetako arratsaldeak beste modu batean pasatzeko, ez? Igual zezen plazara joan nahi dutenek, edo jolasean aritu nahi dutenek, eta gaur aurkeztuko dira 4etan Errekoletas plazan, eta da, kuadrien artean, edo lagun taldeen artean, edo auzoen artean, elkarkin jolasteko jolas nahiko berezi batzuk. Baina olimpiadak izen horrekin izutuko dira batzuk, ez? Baina zer dira, proba komplikatuak, kirolak, edo zer da? Dira oso proba imaginatiboak eta ongi pasatzeko, ez dira egin behar 100 metro korrika eta pisua jaso edo lakorik ez. Hori herri kirolak beste plaza batean daude, ez da, eta beste ordu batean. Hoxe da kontua, beraz, kontzertuak eta ikaragarriak ere bai, eskaintza ikaragarri zabala, egunero hainbat eta hainbat ekitaldi, ez da? Bai, egunero dago zerbait, ez egunero daude gauza asko. Orain ez ditugu noski denak aipatuko, gaur egonen direnak ja lehen esan ditugu, ez da? Esate baterako, hemen Errekoleten plazan, Gorpuz Kings, Las Tipex, Flitter eta Inigo Buitrak, esate baterako, guztiak 11-etatik aurrera. Bai, eta plan lasaiago batean, O plazan bertsio akustikoak egiten dituen talde bat egongo da 9etan. Atzo zen moduz joan zen, Txupinazoa, hemen Altsasuko herria eta bereziki Gartzelan dauden gazten gurasoak izan ziren protagonistak, ez da? Bai, nik uste dute oso emozionantea izan zela, plaza bete zen, eta uste haiek ere eskertu zutela Txupinazoa botatzea, eta omenaldi txiki hori. Hori da, beraz dena zoragarri gogoratuko dugu ere bai, hemen otorduak egiteko eta posibilia dela erreserbak egitea, edo etortzea eta galdetzea, edo nahi den bezalaxe, ez da? Bai, bazkariak egongo dira egunero, eta, erreserbatu daiteke, edo bestela egunan bertan etorri, eta ikusia lekua dagoen. Eta bestela ere, badago aukera era autogestionatuan bazkaltzeko, guk mailak, aulkiak eta sukaldatzeko materiala eskaintzen dugu, fogoia edo. Eta, norbaitek etorri nahi badu lagunekin eta bere bazkaria prestatu, Oso, eta hemen gazte pilo voluntario moduan lan eta lan, kalkulu bat egin duzu, zenbat ari zaite lanean, jotake? Uste dut, txandak zakit diren 700 inguru. Oso, ikaragarria, horixe.
hemen izugarrizko giroa, atzo izan ginen hemen trikitin ikusten, eta bueno, Iruña erdia zegoen hemen gustora, oso giro etxekoa eta biziki gustora. Bai. Oso ongi. Eta hor, bueno, zuek antolatutako txosnak eta kontuak, eta Errekoleten plazan ere, baratxuri postu bat, hori integratu egin da herri San Ferminetan ere, bai, ez da? Bai, da txosnen beste parte bat, eta, bueno, hemengoa da, Iruñakoa, betikoa, eta hortxe. Bo, faltzeskoak dira, horiek, ez? Bai, baina zinut betiko postu bat dela. Bai, oso jatorrak, bi anaia gainera dira, ez da, hor baratxuriak saltzen, galdetu ditugu prezioak eta guzti, gero pasako gara hortikan erostera noski. Bairati Majuelo, eskerrik asko benetan, gurekin izateagatik, eta eskerrik asko herri San Ferminak horra antolatzeagatik, eskerrik asko zuri, eta 700 voluntario oiei guziei besarka daudi bat. Bil esker! Dugu eta musikaren tartea zabalduko dugu segidan, Lastipex taldea daukagu gurekin. Bueno, 4 lagun besterik ez, zenbat zarete taldean? 4, 5? 8 gara. 8 lagun, bueno, erdiak etorri zarete, ez guztiak ez zeudelako esnaturik, baizik, eta gure estenario txikia delako, eta horregatik gaur gauean gogoratu dezagun, hortxe beste plaza batean egonen zarete. Bai, Errekoletak plaza, bai, Amaiketan egonen zarete, beraz gauean, baina horren aurretik kanta bat abestuko diguzue hemen, gitarra batekin, flauta batekin, eta abots zein da abestuko duzuen kantaren titulua? Sobacos perfumados. Sobacos perfumados. Lastipex, nahi duzunean, aurrera. Camino a casa después de una gran juerga, haciendo veces por la calle estafeta, me persigue un mal olor. Será la Yoli que se pega duchas suecas. Hoy confieso llevar las bragas vuelta y vuelta, probaré a no respirar. Es una especie de pedo de mofeta, como un cadáver de una rata muerta. ¡Oh, no! ¡Qué mal olor! Dejo a la Yori en la plaza del castillo, y este pestazo aún sigue conmigo. No me explico por qué. ¿Por qué, tía? No sé. Cuando camino la gente hace pasillo, porque sorprendo con mi ritmo de culillo. ¡Qué buena que estoy! ¡Qué buena! Viene una moza a mí todo directa, me dice, tía, hueles a sobaqueta. ¡Oh, no! Si eres mayor. Levanto poco a poco el brazo. Es mi alerón que suelta este pestazo. Sí, sí, es el tuyo, es el tuyo. Se acabó este ritmo tan vacilo. Pero no pasa nada, ¿verdad? No, ¿Por qué? Marta. porque es día 7. ¡Esca! No me voy a duchar, ni tampoco a peinar, ni a desmaquillar. Que no me voy a duchar, que no me voy a duchar. A dormir sin lavar.
el asco que voy a dar. Ay, que no me voy a duchar, no me voy a duchar, me meto así a sobar. Bueno, orain bai bukatu duzu, ezta? Bukatu da abestia. Oso ongi, Las Tipex. Gaur gobean, gogoratu dezagun, Oplazanez, hemendik oso hurbil, non? Bai, Errekoletak. Errekoleta plazan, mil esker honiz gurekin izateagatik, beste batean ere gurekin nahi zaituztegu. Eskerrik asko, eta jo. Mil esker agur. Oraintxe, bestelako mezuak publizitatea Irrintzi Dorretik. Plazatik ari gara emititzen zuzenean Euskal Herria Irratia bere Sanfermintza saioa, Xaloa telebistako lagunekin batera. Eta begira, Iruña Antitaurina taldeko kide bat dugu oraintxe bertan gurekin solas egiteko prest. Iban Agerri, egunon? Egunon bai. Zemuz da mazkigu festak? Egia esan da, ondo hasi ginen. Eta, bueno, gaur pixka bat ajearekin ere, baina gustora. Beraz ongi hasi dira festak, ez da? Oso gironean. Aizu, Iruña Antitaurina, eta, bueno, zuek eta Antitaurino zezenketen kontrako eta alde eta kolektibo guztiek antolatuta, gaur izanen da martxa bat, ez da martxa berezi bat, konta iguzu, nondik nora, ze ordutan, zer aldarrikatzeko? Bai, guk, bueno, antolatu dugu gaur zazpietan, arratsaldeko zazpietan, Kalejira Fest Antitaurinoa. Eta honekin gehien bat, eman nahi genieke, pues, jai hauei alternatiba, ez? Guk uste dugu, 21. mendean, olako zezenketekin olako jai bat jarraitzea ez duela lekurik. Eta alternatibak eskaintze aldera, gaur Nabarreria plazatik, arratsaldeko zazpietan, aterako gara, Iruindarrok elektrotxarangarekin. Eta Iruñeko kalean zehar, ibiliko gara Errekoleta plazaraino. Gutxi gora bera ordu bateko kontua izango da, eta hori da. Horixe, bestelako mobilizazioak ez da ikusi izan ditugu, egun hauetan kolektibo desberdinek eta antolatutakoak, eta somatzen dena da pilpilean dagoela, ez da bai da jendartean, ez da? Lehen inorket zuen zalantzan jartzen, Sanferminetan entzierroak eta zezenketak egon bat zirela, eta orain aldiz, gero eta gehiago hitz egiten da horretaz, hori seinale hona da? Bai, gure helburuetako bat bada eztabaida piztearena, eta guke ikusten dugu eztabaida hori eman behar dela poliki-poliki, lasaitasunarekin, eta badaramatzagu ja bi ikasturte lanean, eta ikusten da hori, paseatzen zaren bitartean, gelditzen zaituzte, eta horren inguruan eztabaidatzen dela, eta jendea ikusten dugu gero eta kontzienteago eta badagoela, eta poliki-poliki lortuko dugula, helburu hori, zezen plazak ustearena. Bai, Iruñeko alkateak berak esan du, ez da, imaginatzen aldituela Sanfermin batzuk, entzierroekin bai, baina zezenketari gabe. Hori izan daiteke formula bat? Izan daiteke, guk apostu egiten dugu formula horrekin, gu jaio ginen zezenketei lekuak entzeko, zezenketak desagarrarazteko, eta helburu hori lortzen baldin badugu, guk uste dugu Sanfermin etikoagoak eta duinagoak izango direla. Entzierroekin ez gara sartuko, ez gara sartzen, borroka estrategiko moduan ikusten dugu ere, eta hori lantzeko beste kolektibo bat sortu beharko da, eta nahi baldin badute edo ikusten baldin bada entzierrori gabeko Sanfermin batzuk eman aldirela, ala bedi ere. Hori da, beraz, zuek zentratzen zarete zezenketetan. Hori da, zezenketetan.
Hoi da. Zezenketak egunero, arratsaldero, hemen Iruñeko Sanferminetan, oso errotua dagoen ohitura, noski, mendeak eta mendeak badamazkite hemen zezenak hiltzen. Oso errotua dago gure gitarauan eta gure ohituretan ere bai. Iruñeko peinetako gaztek, edo kidek, ze pentsatzen dute honetaz? Zezenketarik gabeko Sanferminak onartuko alituzkete, peinek? Nik uste baietz, poliki-poliki peinetan ere eztabaida hori ematen ari da. Ikasturte honetan peinako komunikazio taldekoekin egon ginen, bilera bat izan genuen. Eta oso emankorra izan zen eztabaida, bilera. Beraiek ikusten dute momentuz oso zaila dela, borroka hori, baina poliki-poliki guk nahiko genuke peinakideak informatu eta sensibilizatu. Gaur egun lehen Arestian esan bezala, 21. mendean olako jai batekin bukatu behar dela. Imagina dezagun, zer egin daiteke Sanferminetako arratsalde batean zezenik ez badago, zezenketarik ez badago Iruñan. Ze proposatuko genieke peinei? Peinei, adibidez, gaurko gure Kale Girafest antitaurinora etortzea. Bakoitzak bere peinan askari goxo-goxo prestatzea, eta gero musikarekin igotzea Iruñera eta gurekin bate egitea. Baina hori gaur, eta gainerako egunetan, gainerako arratsaldetan zer? Ez dakit, orain bururatzen zait, marmitako lehiak eta edo patata tortilla lehiak eta edo... baina esan elukete, baina horrek ez du igual emozio handirik, igual zerbait hola lehiaren bat, zer dakin, futbol partidu bat, hor zezen plazan edo, ze izan daiteke? Lehia, izan daiteke, olimpiadak, herri Sanferminak antolatzen dituen olimpiada bezala, edo batek daki, nik uste Iruñeko jendarteak baduela irudimena eta seguro asmatuko ditugula alternatibak, hori, jende guztirako. Horixe, nazioarte mailan zezenketak gero eta gaizkiago ikusita daude? Nazioarte mailan, bai, duela gutxi Manu Ayerdi atera zela edabideetara eta nahiko keskatuta omen daude zen turoperadore handiek ez dituzte olako hirietan paketeak eskaintzen, hau da, zezenketak baldin badaude, ez dituzte bidaiak eskaintzen. Beraz, nazioartean poliki-poliki kentzen ari dira, estatu mailan ere Kanariasetan 1981 urtean ere kendu egin ziren, Katalunian ere 2015etik aurrera uste dut ez direla egiten, Balearretan ere orain lege berri bat egiten ari dira, zezenketak Balear erara egiteko, inolako torturari gabe, hil gabe, zezenak, eta baldintza askorekin, eta poliki-poliki nik uste helduko dela ona, domino fitxa hori helduko dela ona, eta poliki-poliki ikusiko ditugu hemendikan gutxira Sanfermin batzuk zezenketarik gabe. Beraz, zezenketak desagertze bidean dagoen ohitura bat, oraindikan agian ez horren beste, baina bidean bai, behintzat. Bai, guk uste dugu, baietz, bidean gaudela, horretarako ere borrokatzen ari gara, eta bai, Iruñerriko eta mundu osoko lagunak ari dira informatzen, sensibilizatzen, eztabaida pil-pilean dago, eta alternatibak egon badaude, beraz, guretzat oso erraza izango litzateke ikustea Sanfermin batzuk zezenketari gabe. Hori da. Hortxe beraz proposamena, Sanfermin desberdinak egiteko, Sanfermin berriak egiteko proposamena, zezenkatearik gabekoa, Iruña Antitaurino taldeak luzatzen diguna, eta goratu gaur 7 Nabarreriatik abiatuta, martxa Antitaurinoa, bukatzeko, gero, Errekoleten plazan. Hori da. Hor elektrotxaranga, Iruindarron elektrotxaranga eta guzti.
Iban Agirri, eskerrik asko, eta oso ongi pasa San Ferminetan. Eskerrik asko zuei. Bai, agur, Agur. indikatibo bat, mesedez, gure lankidei eskatuko diguna, oaintxe bertan. Uztailak 7 larunbatarekin hementxe jarraitzen dugu O plazatik San Fermintza saioa eginez, Euskal Herria Irratiaren bitartez entzuten ari zareten irratsaioa eta telebista saioa ere, Xaloa telebistaren bitartez ikusteko aukera daukazuena. Aurrera jarraitzen dugu eta gaur San Fermin eguna denez, San Fermin ederki ezagutzen duen gizon bat, Roldan Jimeno ekarri dugu. Egunon eta ongi etorri, Roldan Jimeno historialaria. Egunon, Pello. Gaur San Fermini buruz hitz eginen dugu. San Fermin existitu zen edo ez, zertaz ari gara? Santu apokrifoa izan zen? Bai, alaxe da. Beti bezala Euskal Herria Irratian primiziarekin uztailak 7 esateko San Fermin zaindu apokrifoa dela, beraz, teknikoki etzen existitu. Horrek, apokrifo hitz horrek horixe esan nahi du. Etzela existitu, beraz, gezur haundi baten aurrean gaude, orentxe bertan prozesioan Santo Marinikoa ikusi dugu, eta etzen existitu? Etzen existitu eta gainera moreniko hori antzadenez kandelek utzitako beltzaranatasuna da, eta gainera, teorian gainera San Fermin Iruñakoa zen, Iruñan sortua, beraz, moriniko hori ez dakit nundik etorriko zitzaion. Bueno, esan duzu, Iruñen sortua zela, konta iguzu, leyendak behintzat zer dio, naiz eta gezurra handi baten aurrean gauden, zer da kristauek esaten dutena? Iruñan sortu bai, zer egin zuen hortik aurrera? San Fermin Iruñakoa zen, bere familia guztia bezala, eta orduan San Saturnino, San Honestorekin etorri zenean, Iruñeko lehenengo kristauak egin zituzten, batailatu zituzten, teorian hain zuzen ere San Zerningo Elizaren aurrean dagoen putzuan, eta orduan gero ja San Fermin Iruñeko lehen apezpiku izendatu zuten. Eta hortaz, gero ja baskoi guztiak kristautu zituen San Fermin berak, eta ja Nafarroa txikia gelditu zitzaionean edo paganorik gabe gelditu zitzaionean, Galietara igo zen, eta, Galiak gora eginez, garaiko galo guztiak kristautu zituen, Amiensera llegatu arte, eta hor ja burua moztu zioten, beraz, egungo Frantziako estatuko kristau gehienek San Fermini esker. Bueno, zenbagarren mendea zari gara, zenbagarren urtea zari gara solasean? Beno, Amiens Pikardiako hiriburua hain zuzen ere hor sortu zuten San Fermineko tradizioari jarraituz, Kristo ondorengoko 3. mendean zen. Baina, gero ja ona etorri zenean tradizioa, hemen 3. mende hori pizkat berria edo, ez dakit, katxe falta zitzaion, eta orduan aurreratu zuten eta lehenengo mendera aurreratu zuten. Are gehiago, San Saturnino, hemengo tradizioan, San Saturninoren figura batailatua izan zen Jesu Kristoren gatik. Eta orduan, ja gelditu zen hor Jesu Kristo San Juan Bautista San Saturnino, eta ja San Fermin gelditu zen Kristotik oso gertu. Bueno, zenbait lagunen aurrean esaten duzunean, San Fermin etzen existitu, Roldan Jimenok dio, eta guk Jimenorengan sinismen osoa daukago. Baina haiek esaten dizute, existitu edo ez, guk San Ferminengan debozio osoa daukago. Zer esango diogu iruindar horri? Bueno, nik ez diot fedea inorik kendu behar, baina, sinestu dezala, norbait izango zen Iruñeko lehen apezpikua, eta zaindua izan bazen, ara joango dira haien otoitzak, ez da? Egia da, San Fermin izen horrekin noski, etzela existitu, eta kondaira hori, elementu horiek gainera, kondairaren elementu horiek, bestelako erdiaroko kondairetan aurkitzen aldirela. Kondaira bera ere ez da oso
originala. Iruñeko bestelako zaindaria, Done Saturdi, behin eta berriro aipatu duzu elkarrezketa honetan, eta hori bai, existitu zela, baita Nafarroako beste zaindu nagusia, Xabierko San Francisco. Bai, noski, Xabierko San Franciscorekin, noski, ja, 16. mendean hor ezin duzu kondaira bat sortu edo pertsonai bat sortu, hor ja beste historiaren beste esparru batean gaude, ez? Baina kontuz eta jaun Done Saturdirekin gertatu zena, bai existitu zen, kasu honetan ez da zaindu apokrifoa, baina apokrifoa dena hain zuzen ere da Iruñan egon zela. Gizon hori hemen etzen inoiz ere egon. Bueno, eta trompeta hori jotzen ari diren lagunak, San Ferminen inguruan zer pentsatuko dute? Nik uste direla San Ferminen defendatzaileak eta gure kontra egiten ari dira elkarrizketa hau oztopatzeko edo. Nik uste dut talde horretan batek ezkontzeko asmoa duela. Bai. Eta nora eta San Ferminetara etorri dira. Bai, alaxe. Hori bai bestelako prozesio bat, ez da? Bai. Bueno, San Ferminetan azenolako prozesioak sortzen diren kaosetik, semearekin etorri zara? Bai, hemen Beñat dago, oso San Fermin zalea. Bai, eta San Ferminetan zer egin behar duzu, Beñat? Ikusi ditut encierro asko eta barraketan. Baina gaur arte bat bakarrik egin da, besterik ez? Ja. Baina aurretik bestelako urteetan ikusi dituzu, ez da? Barraketan ibili zara, aurten? Bai? Atzo. Bueno, eta non ibili zinen? Zerdakit nola esan. Arrotxapean daude, ez da? Bai. Gorato bera ibiltzen den horietakoa, edo autotxoketan, edo non ibili zinen? Norian ibili zinen? Ez. Horrelakoetan ez. Aita, nora eraman zenituen atzo? Bueno, hor lantxa batzuk igotzen direla hortik eta bustitzen zarela eta holako gauza bat. Bueno, eta zu ere igo zinen? Bueno, kasu honetan ez, ni behian gelditu nintzen, baina kasu honetan amarekin igo zen. Zu nahiago duzu unibertsitateko lasaitasuna, ez da? Bueno, ez pentsa. Aita bezala tokatzen zaizkit olakoak egitea askotan. Atzo justu ez, baina beste askotan bai. Batez ere ikerketa lanetan, ibiltzen zara zu, historiaren inguruan. Zer da eskuartean daukazuna? Oraintxe bertan, beti ezagutu dugun azkena Iruñeko historia. Bai. Eta liburu puskatera duzue gainera, hainbat lagunek ere idatzi dute. Bai, hala da. Liburu ederra, eta nik uste dut erdarara ere, gaztelaniara ere itzuliko duzuela. Bai, oso arro gaudez eta 625 orriko liburua da, euskaraz idatzitako hau, Iruñaren historiaren ingurukoa, ez dago parekorik Euskal Herri osoan, ez dago hiririk olako libururik daukanez euskaraz, eta orain bai, udalak ordenantza bat dauka, bain zuzen ere olako materialak itzuli behar direla, eta noski beti itzultzen diren hizkuntzara normalean erdaratik euskarara, hau estraineko aldiz, euskaratik erdarara egingo dena. Oso ongi, Roldan Jimeno eta Beñat zure semea, beste urte batean ere, gurean nahi zaitugu, urte batean ezpaita deskubrituko existitu zela San Fermin. Halaxe da, eta hemen jarraituko dugu uztailaren 7 guztiak gure katekesia egiten. Gurean nahi zaitugu. Mila esker eta jarraian publizitatea bestelako mezuak Euskal Herria irratian. San Fermintza saioa egiten ari gara O plazatik, eta hemen goxo, gu hemen itzalpean esedita gaudelako, baina beste batzuk jotake ari dira hor lanean, maiak eta aulkiak jartzen, agur berezi bat langile guztiei, haupa, biba zuek, biba! Eta bien bitartean jarraituko dugu, hemen nire aldamenean eserita, Sabino Kuadra, 78, San Ferminak gogoan, ekimeneko kidea, egunon? Egunon, bai. Bueno, ze moduz doaz festak, Sabino, konta idazu? Bueno, ahotsa bikin bat hartuta, baina gorputza ongi, eta burua denetako pres. Hasi besterik ez dugu egin. Konstientea zara, oainikan gelditzen dela gehiena. Bai, baina ginak ere, nabaritzen da hor dagoela zure atzetik. Bueno, aitzakiak, edo zein aitzakiak balio du, ez.
Kontua da, bihar egun nagusia izanen dela, bihar hain zuzen ere, beteko baitira 40 urte Germán Rodríguez erail zutela, eta horren inguruan eta gertaera horiek, hilketa hori, eta horre izandako basakeria guztiak ez ahazteko eta batzuei ezagutzera emateko hain zuzen ere, zuek lanean jotake aritu izan zarete 40 urte hauetan. Urte horretan, bereziki, urte horren borobila izanik, hainbat ekitaldi antolatu izan dituzue, zehar, zoragarriak eta bikain joan direnak, ez da? Hitzaldiak, zinezikloak, zer gehiago egin duzu denetik, pixka bat? Bueno, denetarik urtarrilean hasi ginen eskalera San Fermina antzeko zerbait egiten, eta, bueno, hilero ibili gara gauzak ezberdinak egiten, antzerkia, zinemaldiak, gero, bueno, mainguruak, hitzaldiak, argazki erakusketa, gauza asko. Gure asmoa zen, mota guztietako jendeari aligatzea, ez bakarrik betiko jendeari baizik eta, bueno, gizarteari berriro ekartzea gertatu zena. Eta, bueno, hortarako, bueno, arlo ezberdinetan, askotan, ibili gara, gauza guztiak mugitzen. Hori da, eta bihar eguna izanik, bihar ekitaldi nagusia eginen da, hor kalekira bat edo ibilanditxo bat antolatu duzue, hainbat tokitan, toki esanguratsutan geldialdiak eginez, eta bukatzeko gero udaletxe plazan eguerdiko ordu batean. Mintzatuko gara horretaz, lasai eta geroxago, baina lehen bizinik eskatu nahi nizun, Sabino, kontatzea, gure entzulentzat, zer gertatu zen zehazki, 1968ko urtearen 8an. Batzuk gogoan izanen dute, batzuk entzuna ezaguna izanen dute, beste batzuk ez dute kasik ezer jakinen. Zer gertatu zen? Bueno, konturatzeko zer gertatu zen, ni beti hasten naiz zenbakiak ematen. 6 ordutan poliziak 5.000 goma pilota bota zituen, horrekin batera 1.000 bat pote lakrimogenoa, eta beste horren beste kepoteak. Eta, klaro, txarrena izan zena, benetako munizioa ere erabizutela, 10 gora. Datu hauek ofiziala dira, poliziak emana, orduan, benetakoak handiagoa izan dira. Orduan, pentsa ezazu, batean, hainbeste munizio, hainbeste pote lakrimogenoa. Iruña izan zen, panikoa zen sortu zena, leku guzietan, nabizi zezen plazan, gero zezen plazaren inguruan, eta gero ja aldezarrean eta ensantxean berdin. Jendea, kontua da bai, erail zutela Germán, 11 lagun, bala zauritua, baina milaka persona beldurrez, panikoz, alde batetik bestera joaten, izkutatzen, gorputza, burua, hori izan zen bizi genuna, klima hori. Hori da guretzat, gertatu zena kontatzeko isladatzen duguna. Hori beraz, beldurra, izua, eta hori dena kokatu behar da bere garaian, oso urte zailak izan ziren hemen Euskal Herrian bereziki. Bai, eske, bertsio poliziola, Martín Villak esana, ez da, lo nuestro son errores, lo de ellos son crímenes, ez da egia, transizioan, antzeko gauza, azken finean transizioa bizatzen ari ginela, ez da, eta transizioa onartu ez zutenei, alde guzietatik zigor gogorra eman zitzaien. Eman zitzaien jende guzti hori. Esateko Gasteizen, gaurtik aurrerako sindikalgintza ez da hemen egin duzuena bezalako hori. Egingo duguna izanen da beste mota batekoa. Eta horregatik zintzu ibili, eta froga izanen da, langileen kontra, disparatzea jende
jendea hiltzea eta hola. Montejurran berdin, agian igual kolokan jartze zela monarkiaren, jarri ziguten monarki mota gori, Borbonena, eta hola. Eta orduan, bide hau itxita. Eta hemen, Nafarroan uste dugu guk, antzeko zerbait egin zutela, ez da? Esatea, menak alderdi guziak PSOEtik hasita PNV-raino eta bitarten PC, Herri Batasuna, Euskadiko Ezkerran, guziak esaten zuten agertzen ziren autodeterminazioaren alde eta gero beste aldetik estatuto amankomun bat lau probintzietarako. Hori aldarrikatzen zen Uztailean, sarraski polizia lau gertatu zenean. Eta orduan guk uste dugu modu zuzenean edo zeharkako bide batetik egin zutela hau, esateko, hau akabo, konstituzioan Nafarro alde batetik, Baskongadas beste aldetik, eta zintzubili, kontuz, Espainia indisoluble, indivisible, eta unida erabatekoa. Erabatekoa. Hoixe da, beraz, labur bilduz, izanen zen, Franco hil ondoren, arrisku handiegia zegoen, ez da, olako independentzia lortzeko, hemen Euskal Herriko provintzien artean, batasuna eta independentzia, eta horregatik esatzen, onaino. Hemen esku horra behar dugu, dena kate motzean lotu, eta txantxarik ez? Mendikan oso gogor jokatu behar dugu. Eta hori gertatu zen, hain zuzen ere, hori zen giroa, ez soilik egun horretakoa noski, baizik eta garai hartakoa errepresio ikaragarria. Amnistiaren aldeko astean, berdin, nola biziren. Horixe. Eta Uztailaren 8an, zehazki gertatu zena izan zen, hor zezenketa eta gero, amnistiaren aldeko pankarta handi bat, zabaldu zutela, zezen plazan. Zuk ikusi zenuen atzo txupinazua, Sabino? Bai. Ikusi zenuen udal plaza? Bai, nola zegoen, bai. Santo Domingo kaletik ikusi nuen dena, korputz honekin ezin du sartu. Plazaren erdian ez noski, edo irudiak behintzat komunikabideetan. Ikaragarria, 9 pankarta aldarrikatzaile esanen genuke, ez da? Eta beste batzu txikiagoak ere bai inguruan, baina 9 tamaina ikaragarria handikoak. Bai. Eta etzen ezer gertatu izan. Hasiera batean hola bultzada batzuk, kolpe imintzio moduko batzuk, hor gazte batzuen artean, baina besterik ez. Etzen karga polizialik izan, noski ezen ezer izan. 9 atera zituzten. 78an bat bakarra, amnistiaren aldekoa, eta hor montatu zen ikaragarria. Beraz, horrek erakusten du zen olako gogortasunarekin jokatu zuten, ez da? Indar polizialek eta zen olako erantzun bortitza ematen zuten aldarrekapenei, ez da? Bai, aitzaki hutsa izan zen pankartarena, hori bai. Eta ez da guk esaten dugun zerbait, ez, hemen Iruñan bi batzorde sortu ziren batak peinek egina eta beste batzuk Comisión de Investigadora de la Ciudad de Iruña eta horretan sartua zeuden udala zinegotzi guztiak, bazeuden sartuak PSOE, PC, Comisiones, UGT, PNV, Herri Batasuna, Euskadiko Ezkerra, sindikatu guztiak, auzo elkarte guztiak, mota guztietako elkartek eta bi batzorde horiek peinena eta Comisión Investigadora horrek esan zuten espreski, gertatu zena ez zela kasualitatezko kontu bat, baizik eta premeditatua. Bueno, igual, isilduko gara pixka batean. Aupa! Aupa! Peña bat pasatu da, ze peñakoa zarete? Anaitasuna! Aupa anaitasuna! Biba anaitasuna! Eta oso ongi pasa San Ferminetan, ja pasatu da. Ze gustora zeuden anaitasunakoak, hor, helduak, txikiak, eta oso ongi pasa, aupa, anaitasuna!
Eta segituko dugu, badoaz lasai, nik uste dut badoazela itzalbila, orain ja, bero egiten duelako hemen. Sabino, esaten ari ginen hori ez, San Ferminetan duela 40 urte gertatu zena ezen kontu isolatu bat izan, batzuk ez dakit, erakutsi nahi duten bezalaxe, duela gutxi Del Burgoren eskutitz bat irakurtzen genuen, ez da, komunikatik bide batean, eta hoxe gutxi gora bera kontatzen zuen, komisarioak, Iruñean zegoen polizia komisarioak, bere kabuz aginduak eman zituela, hori gertatzeko gobernu delegatuak etzekila ezer, ministroak etzekila ezer, inork etzekien ezer, kontrakoa, saiakerak egin zituzten hori dena frenatzeko, baina ez dakit, hor komisarioak izan zuen olako puntu bat, eta joan zitzaion eskuetatik, eta ez dakit, ematen du erru guztiak, beraren gana, bota nahi dituztela, baina bestaldetik ere, investigaziorik ez, ikerketarik ez, zigorrik ez, impunitatea, ez? Lotxagabea da, Del Burgo ezagutzen dugu, aspaldi. Nola esplikatu dena esaten, konfusio haundi bat izan zela. 5.000 goma bala bota, 1.000 bat botel lakrimogenoa, munizioko balak bota, hildako bat hemen, Donostian beste bat, dena, erroreak, Martin Bilak esan zuen bezala, dena, erroreak, eta errore horien arduradunak zeintzuk izan ziren ezera. Naiz eta erroreik esan, nori izan zen erruduna, kulpablea, ezen inor agertu. Eta bi batzorde horiek esan zuten, aldarrikatu zutena izan zen, gauza ez zela kasualitate bat, baizik eta premeditatua izan zena. PSOEren aldetik esan zen hori, espreski, komisionez, UGT eta alderdi politiko sindikatu guztiek esan zuten, que no fue casual, que fue premeditado, eta erruduna zela UCD-ren gobernua. Orain hasten da, Del Burgo, olako tontakeriak, gezurrak, izugarrizko gezurrak botatzen, Martin Bilarenak. Konfusio handia, batek esan zuela, besteak entzun zuela, kontrakoa, edo beste gauza ezberdinak, nahaztu zuela, por favor. Gasteizen egin zuten gauza berbera. Ezen inor arduradunik agertu. Eta bertan rafagaka ibili ziren langileen kontra, 5 hildako. 100 lagun bala zaurituta, eta Gasteizen berdin, erroreak, por favor. Sinvergüenzak dira, besterik ez. Hori da, eta hori esate baterako egiaren batzorde horietan atera dira, batzorde horiek egindako ikerketan, orain duela gutxi bat aurkeztu duten, Nafarroako Unibertsitate Publikoak antolatutako lantaldeak egindako ikerketa sakona izan da, horre adituak aritu dira, ikerketa lanak egiten, eta ondorio horretara iritsi dira, hain zuzen ere ez da, aldez aurretik prestatutako plan bati buruz aritu dira, ez da. Dena den hori atera dute konklusio moduan, baina urrengo pausoa zein izan daiteke. Ondorio legalik izan dezake honek, baliogarri izan daiteke nonbaiten aurkezteko edo segitzeko aldarrikatzen paper horien, agiri horien guztien desklasifikazioa. Guretzat Iruñeko udalak bultzatutako egiaren batzorde horrek egin duen lana oso importantea izanen da. Zuk esan duzun moduan, egiaren batzorde horretan aritu dira lan serio bat egiten, historialari batzuk, abokatu batzuk, oroimen historikoko lagun batzuk, eta diktamen potente bat atera dute. Horrekin, guk nahi duguna da, jarraipen ematea, orain 40 urte hauetan egin dugun lanari, ezta? Ibili gara Madrilen eta Bruselasen ere, ateak irekitzen, planteatzeko hemen onartzen ez diguten eskaera, ezta? Madrilen azken momentuan PSOEk jarreraz aldatu zuen, eta ezin izan zen, eskatu
desklasifikazioa. Barne ministerioan dauden dokumentu guztiak desklasifikatzea. Baina lortuko dugu. Udazkenean balantze egin ondoren eta deskansatu egin ondoren, beste urte bateko plan bat eginen dugu eta biliko gara hemen, Iruñan, Nafarroan, Madrilden eta Bruselasen. Ate joka, leku guztietan, egia, justizia eta ordaina eskatu. Dena den, Sabino, naiz eta agiri hori guztiak, dokumentazio hori guztiak desklasifikatu, zuk uste duzu hortikan aterako direla datuak, zerbait idatzita egonen da, agindu horiek idatzita egonen dira, edo gehiago gauza horiek egiten ziren, ez dakit, bulego itxietan, ahoz eta modu konfidenzialean, ez dakit, agian hori dokumentoetan ez da islatzen, ez? Badakigu, estatuko kloakak nolakoa diren, ez da? Eta ze nolako jendea ibiltzen da leku horietan, ez da? Baina, hala ere, gero, beste ikuspuntu batetik esaten duzu, eta dena badago ezabatuta, zergatik ez digute ematen desklasifikazio hori. Zeren azken finean, dena konpondu egin badute, konponbide bat aurkitu badute, paperak desagertarazten eta hola, zergatik ez digute ematen. Guk beti, konfiantza handiko pertsona gara. Zerbait izkutatzen badute zerbaitengatik izanen da. Hoixe da, baina. Sabino, konta eguzu, biharko ekitaldia nolakoa izanen da? Ezberdina ere izanen da, normalean urtero egiten duguna da, Germanen hilarriaren ondoan ekitaldi bat egitea, eta aurtengoa erabat ezberdina izan da. Urtean zehar egin dugu dena, ekitaldi bat, eskalera Sanferminera berezi bat, eta biharkoa ere ezberdina izanen da. Alde batetik 11:30 hasiko gara, 11:30 hasiko gara Zezen plaza ondoan, kale jira errebindikatibo bat egiten, pasako gara hortik Zezen plazatik inauguratu egin den monumento berriraino, hortik Germanen estelaraino, eta gero Gaztelu plazatik, Gaztelu plazan zehar, Udaletxe plazaraino. Ekitaldirik importantena, guretzat, hala ere izanen da, Udaletxe plazan eginen dena, ordu batean. Orduan, deialdi eginen diogu jendeari, ordu horretan, ordu batean, bertan egoteko, Udaletxe plazan. Eta bertan, egin duguna, ekitaldi polit, unkigarri bat izanen da, eta, hori, deia jende guztiari bertan egoteko. Hori da, polita, unkigarria eta laburra. Bai. Diot, orduagatik eta eguztiaren gatik, komedigarria izaten da. Saioak behintzat egin ditugu, eskaleta zehatz bat egiteko, eta, eguzkiak ez badakigu 30 gradutan egiliko garela, eta, saiatuko gara motza egiten. Zehatz eta labur. Horixe, Sabino Kuadra Sanferminak, 78ko Sanferminak gogoan, plataformako kidea, benetan eskerrik asko gurekin izateagatik. Eta biharko egunean dena bikain joan dadila, eta jendetza bildu dadila, Germán Rodríguezen oroimenez, eta hor gertatu zen guztia gogoan hartuta. Bai, fijo, eta bihar gainera, ze aurkezle egun bat izanen dugu gurekin, hori izan diatu, Rei Zilintxeta izeneko bat, eta orduan fijo, ongi aterako dela. Gustu ondiz gainera. Eskerrik asko, Sabino, izangi. Berdin. Somos la banda Mochila 21. Venimos hasta aquí a meter mucho ruido. Somos la banda Mochila 21. Venimos hasta aquí a meter mucho ruido. Gurekin ditugu Aintzane Lizarraga eta Ainoa Lizarraga, Mochila 21 taldeko kideak. Aintzane, zuk timbalak jotzen dituzu, timbalak fuerte gainera, oso fuerte. Eta zuk, Ainoa, zuk zer jotzen duzu, zer egiten duzu Mochila 21 taldean? Nik akordioia jotzen dut, eta koro batzuk egiten ditut hortik ero bai. Bueno, Mochila 21 zergatik, 21 lagun zaretelako, 21. mendean gaudelako zergatik. Aukera desberdina daude, ez da? Bai, ez da? Begira, Mochila 21 hori, berez gu, 21 gaude orain taldean, baina
Ez dator hortik 21. Zenbakia. Dator, Down sindromea dakaten pertsonek 21. kromosoman bi gen beharrean dituzte 3, orduan hirukoiztuta daukate gen hori. Hor, kromosoma bihurri batzuk daudela, ez da? Oso bihurria gainera, Motxila 21 taldean kantatzen duten kide guztiak bezalaxe atzo udaletxe plazan, udaletxean bertan, bigarren pisuan, eta txupinazoa lertzen ikusi zintuztegun, sekulakoa izan zen atzokoa, zuentzat. Izan zen, eski ez dago hitzik hori deskribatzeko. Bai, badago bat, adrenalina. Total, adrenalina, total, nirekoan demora guztian garrasika hori ateratzen zitzaidan. Bueno, bikide izan ziren, ez da? Txupinazoa lertzen. Nor izan ziren, gogoratu dezagun beste behin? Bai, egon ziren Leire Zabalza eta Ibai Ganuza. Bueno, eta atzean beste lagun bi, ez da? Down sindromea duten pertsonen elkarteko kideak hain zuzen ere. Elkarteko kideak eta Motxila 21 kideak ere bai, ez aztu hori, Eta gutxi gora bera, zema zarete elkartean, Down sindromea duten lagunen elkartean? Elkartean, egonen gara 160, 170 elkarkide, bai. Bueno, eta zu juntakidea zara gainera, ez da? Bai. Bueno, eta ederki asko etorri da hau, beste behin bisibilizatzeko behar bereziak dituzten personak ere gizarte honetan badirela, eta esate baterako Down sindromearekin diren lagunak hain zuzen ere. Bai. Zer nolakoak dira, gaur egun dituzuen beharrak? Egia esan behar asko daude, baina ni batez ere... Instituzioetatik, esate baterako? Instituzioetatik dena da ongi etorria, ez, bai... ikastetxeetan, pentsaia edade bat dutenean etxetik kanpo bizi nahi dutela eta pisuak ere aukeran giza pisuak, ezakin nola esaten den euskeraz, piso soziales edo oiei ere kabida matea eta eurentzako posibilidadea izatea pisu horietara. Pisu horiek euren esku egoteko eta haien autonomia, ez da? Azken batean, bizitza aurrera dijoa eta haiek ere haien autonomia eskatzen dute. Gero eta gehiago ikusten ditugu Down sindromea duten lagunak esate baterako lan munduan. Baita ere, bai, lan munduan, gero eta pertsona gehiago daude hor, ez? Eta haintzene adibidez, 9 urtez egon zen zaran lan egiten, ez? Orain dela gutxi arte ere Borja egon da ETB-en, eta hainbat kide ez, bai, Decathlon... Bai, eta La Caixan, eta Carrefourren, eta Landaren, eta bestelakoetan ere ikusten ditugu. Gizarteari dagokionez, lan mundua aipatu dugu, instituzioak aipatu ditugu, gizarteari dagokionez, oraindik ere bestalde batera begira dago gizartea, edo gero eta gehiago inklusibidadearen alde egiten ari da apustua gizarte hau? Bai, nik uste bai. Hala iruditzen zaizu? Bai, ni dauka sensazio hori, gizartea gero eta sensibilidade gehiago dauka, eta batez ere hori elkarteek egindako lanaren ondorioz da, ez? Azkenean elkartetan gurasoa daude, gurasoak, anaiak, arrebak, eta eurek egiten dute lan hori, ez? Gizarteari erakutsi, beraiek ere gizarte horren parte izan daitezkela, eta gizartea berez prest dago horri harrera hartzeko, ez? Gari batean etzelako horrela, ez da? Etxean, etxe barruan, gordeta izaten ziren, Down sindromea zuten lagunak, eta hori desagertzen ari da, zorionez, hain zuzen ere. Bai, zorionez, pentsa hori etxetan ezkutatuta, eta baita ere, hainbat eta instituzioetan, manikomiotan, eta egoten ziren hor, estalita era bat, baina hori orain dela 60 urte, 70 urte, ez da hainbeste. Eta ez da hainbeste, nik uste dut, ez da? Azkeneko hamarkada hauetan lortu da gizartearen aurrean erakustea, ez da? Horrelako beharrak zituzten lagunak ere bazirela. Ainhoa Lizarraga, Aintzane Lizarraga, bolo asko dituzue uda honetan esate baterako, Motxila 21, nondik nora? Concierto asko. Tenemos conciertos, Aintzane. Aintzane, non kantatuko duzue? En San Fermines, non? Ez bain.
Ansoainen ere festetan orduan kantatuko duzue, eta beste toki askotan, ez da? Bai, urrengo boloa, momentuz, Antsoaingoa daukagu hor lotuta, eta ja, egia esan ez naiz, ez da horretzen, egitan, txupinazoak, egin du dena... San Ferminetako amnesia da. Oso ongi, aizu, mila esker gurekin izateagatik, Ainhoa Lizarraga, eta Aintzane Lizarraga, eta nahi duzunean berriz ere irratian nahi zituztegu kantuan, batetik, eta bestalde batetik Down sindromearen elkartean zaudetenen beharrak ezagutzeko. Aio eta ongi izan, indikatibo bat Irrintzi Dorretik, Unai? Eskerrik asko. Agur. O plazatik San Fermintza saioa egiten ari gara, hemen Euskal Herria Irratia eta Xaloa Telebista elkarlanean. Eta oso minutu gutxi gelditzen zaizkigu, egia zaina gaurko saioari bukaera emateko. Baina azken minutu hauetan beste gonbidatu batekin mintzatu nahi dugu, labur bada ere. Iratxe Alvarez, egunon. Egunon. Eta, mugimendu feministen aldetikan hainbat mezu entzuni izan ditugu egun hauetan, hori autodefensaren alde, erasoen kontra, eta, poliki nik uste dute gizartea, jendartea baduala kontzientziatzen, momentuz, festa lasaiak, daramazkigu alde horretatikan? Momentuz bai, baina egun bat bakarrik daramagu, beraz, baina, espero dugu horrela jarraitzea. Bai, horixe. Eta, zeintzu dira, horren bezu nagusiak, jendeari, oroar, hain zuzen ere erasoen inguruan, eta barreta jakoa molde horien inguruan. Hasieratik eta urtero ematen ditugunak, ez? Batetik emakumeok kaleak eta espazioak okupatu behar ditugula, gure jaiak direla baita ere, eta berdintasunean gozatu nahi ditugula, ez? Eta, erasoren bat egotekotan, berdin dio intentsitate altuko zein intentsitate basuko erasoa izatea, salatzea eta, behintzat esatea, ez? Eta hainbat aldetatik etortzen zaigu, bai informazioa eta baita baliabideak ere bai, ez da? Bai, orain duela gutxi egon naiz horre Gaztelu plazan, eta hor zegoen Kriston Ilarak udalak jartzen duen kaseta horretan, ez dakite batzuk informazio bila, beste batzutan salaketak edo komentatzeko gertakizunak, eta hori seinale ona da, jendeak badakin nora jo behar duen, eta Eta gainera, hilada horietan ikusten da, jende gazte asko, kanpotar asko ere bai, hori guztiak seinale onak dira. Bai, igual kanpotarren kasua da hor daukagun erronka, ez? Zelan heldu eta zelan jakinarazi haiei erasoen kontrako kanpaina guzti hau dagoela San Ferminetan. Eta, baina, nik uste dut pixkanaka, batez ere normalean errepikatzen dutelako, badakitela, ez? Hoi esek beraz mezu positiboak, ez da, hiritar guztientzat. Beraz, emakumeok zer egin behar dugu, kaleratera, gozatu? Emakumeok kaleratera, gozatu, disfrutatu jaiak, eta hori, besterik ez, nik uste ez, eta adiegon, eta baditugu baliabideak, zuk ezan bezala, erasoi aurre egiteko, eta hori da. Eta hori xe, beldurri gabe, kaleak hartu. Beldurri gabe, batez ere, beldurra delako, beldurra nagusitzen baldin bada, erasotzaileak irabazten dute, beraz hori ezin dugu onartu. Arratsaldeon, gaurkoan eta aurten ere San Ferminetan hemen izango gaituzue O plazan. Gainera aurten aurpegi berri bat daukagu Izaskun Artigas eta biok Ainhoa Etxeberria hemen izango gaituzue esan bezala elkarrizketak egiten. Eta gaur zer daukagu Izaskun? Gaur egun berezia, uztaiak 7 San Fermin eguna dugu. Eta horretarako atzo txupinazoa bota zuten, 2018ko San Ferminetako txupinazoa bota zuten taldekideekin gaude, Aintzane eta Ainhoa eta Aizpak gainera, zer modu zaudete? Oso ondo, egia esan poz-pozik gaude, gaur erresaka pixka batekin gaude, baina oso pozik gaude, bai. Beraz, atzoko eguna berezia, ezta? Bai, atzokoa izan zen mundiala, guretzat egun oso esanguratsua, eta esan nahi handiko eguna, ez? Ez da bakarrik txupinazoa bat botatzea, baizik eta munduari esan diogu ez garela ezberdinak, eta esaten dut ez garela ni ere sartzen naizo, ze beraien ahotsa nolabait egiten dudanez, horretan hori. Aintzane, zer moduz atzo, egun berezia, ez da? Si. Nola bizi zenuen?
atzo. Emozioarekin? Si. Egun polita. Bai, eta ore handikoa. Bai, azkenean txupinazoa jaurtitzea. Eta lehen esan duzuna, hemen kamisetan irakurri daiteke, ez garela ezberdinak. Hoi da. Bai, ze azkenean, behaiek Down sindromea daukate, eta ez bakarrik Down sindromea baizik eta diskapazidade munduan, beraiek dituzten beharrak gurea bezalakoa dira. Eta hori da esaten duguna, horregatik esaten dugu ez garela ezberdinak. Eta gizartean ere hor egon behar direla, arlo guztietan, ikasketetan, bizitzan, autonomia, behaiek bikoteekin ere bizi nahi dute, bizi autonomo bat eginda, eta horregatik esaten dugu ez garela ezberdinak. Bai. Eta taldeari dagokionez, ez da, Ainoa? Bai, izan ere hori, ez gara ezberdinak eta musika talde bat ere badaukazue Motxila 21. Nola sortu zen taldea? Taldea, begira, orain dela 13 urte sortu zen, 2005 urtean. Eta, nola sortu zen, nik aintzane aizpa daukat, Down sindromarekin, eta Mari Jose, bera ere Motxila kidea da, saxoen zuzendaria da, eta bere semeak ere jotzen du Motxilan. Orduan, Nafarroko Down sindromen elkartean, elkartzen ginen biok, eta beti musikaren inguruan hitz egiten genuen, ikusten genuen, bai flauta jotzen zutela, solfeo pixka bat bazekiten, baina esaten genuen, ze polita izango litzateke denak elkartu eta talde bat egin. Hori zen gure ametsa, beti hitz egiten genuen horretaz, eta azkenea, urte baten esan genuen, datorren urtean egiten dugu zer. Eta horretan, gurekin animatu ziren Ainoa Irusta eta Maribi, eta lauen artean, daiziko urte gura izan zen pixka gogorra, pixka bat, holda ez gerik oso ondo nola egin. Baina justo kurtso bukaeran kontaktua jarri ginen Mikel Barrenetxearekin. Mikel Barrenetxeak platilloa jotzen ditu taldean, baina berak musika munduan kriston trajektoria daka. Tijuanaen Blue jo zuen, Ojon Prieto Los Guajalotesen ere bai, eta kontatu genionean ze asmo geneuken, gustatu zitzaion pila bat proiektua, eta esan zigun, ni ere sartuko naiz horretan. Eta jaurren urtean, bateri bat erosi genuen, bateria hori deskomposatu, eta neskamuti bakoitza timbal batekin, okaja batekin hasi zen jotzen, eta Mikelek argi zeukan, erritmo simple batekin hasi zen, eta entzun genuenean erritmo hura, esan genuen, ostras, honi melodia sartu, bajoa sartu, akordoia sartu, eta jazta talde bat da, talde bat, eta horrela sortu zen goza. Bai. Beraz, aipatu dugu, egun berezia izan zela baita ere atzokoa, baina egun berezia baita ere sindrome de Downeko gizarteari dagokionez, leku bat hartu zenuten hor. Bai, egia da, gainera txupinazoa, San Ferminak, eta txupinazoa bereziki munduko balkoia da, eta nolabait guretzat aukera izan da esateko hor egon daitezkela baita ere, festetan, eta munduari esan kapazat direla hori egiteko. Ni beti esaten dut, hitz egiten dugu diskapazidadeari buruz, berdin du Down sindroma edo beste edozein sindrome, baina nik ez, horrela hitz egiten da diskapazidadeari buruz, baina berez ikusten dituzten kapazidadeak sortzen dira Motxila 21 bezalako proiektuak. Hori da, guk ikusten genituen ze kapazidade zituzten eta horiek hartu eta sortu zen Motxila 21. Hori da importantena. Bai, atzokoa bozgora gailu bat izan zen, baina hori urteak daramazu dute 2005-etik eta nazioarte mailan ere jo egin dute, duzue? Bai, egin genuen gira bat Londresetik, eta horre egin genuen elkar, ez dakit nola esaten den, interkambio bat. Hango autista rock talde batekin, eta beraiek etorri zen aste batez onera, egin genituen hainbat bolo, eta gero gu Londresera joan ginen, eta haiek antolatu zuten hango boloak, eta egia esan oso esperientzia polita.
Eta gero Iñaki Alforjak ere egin zuen horren inguruko dokumentala eta egia esan oso polita izan zen. Eta gero pasaden urtean egin genuen beste gira bat Italiatik, hainbat kontzertu egin genituen eta ere izan zen guretzat opari bat, ez? Egiten ditugunean olako bidaia dira, azkenean hainbat bolo egiten ditugu eta boloietatik jasotzen dugun dirua, diru horrekin egiten dugu guretzat opari bat. Eta normalean izaten da hori, ez? Eta pasaren urtean, Italian egon ginen, bai. Zenbat kide zarete motxila 21 taldean? Oraintxe bertan gara 21 kidea da, bai. Baina izena ez dator hortik, eh? Hori galdetu behar nizun? Barekien denek galdetzen duzuen berdina. 21 izena dator 21 jarrin kromosomatik. Down sindromea daukaten pertsonek, kromosoma hori daukate hirukoiztua. Eta hori daukate kromosoma bat gehiago. Eta musika generoari dagokionez, ze motatako abestiak jotzen dira? Denetari egiten ditugu bertsioak, gure abestiak ere egiten ditugu, baita kutsik eta drogaz komposatu zizkiduten bi abesti, eta popurri bat. Eta estiloa denetatik, rockeroa, balkanikoa, barrikoia, ez daukagu gola direkzio bat. Okurrutzen zaiguna egiten dugu eta jazta. Honekin amaituko dugu gaurko, lehenengo elkarrizketa hau, eskerrik asko, etortzeagatik eta zuen denborako tarte bat izateagatik, ez da? Zuei eskerrik asko. Ongi pasa San Ferminetan. Eskerrik asko.